Hasi eta hastearen arteko ezberdintasuna handia baita zure gogoko irrati bat entzuten duzunean. Ataun irratian, bide ertzean. Egunon Euskal Herria, zer moduz, goizeko 11 jo ditu ordulariak, larun bata da, eta beste bide ertzean saio bat, egunon denoi. Beno, gaur ere hementxe, bide ertzean saio berri batekin, ekainak 28 ditu, eta zuekin batera, ondo baino beto pasatzeko asmotan gatoz, udako oporren hobeto esan da, atari horretan gaude, eta guk ere atxedentxo bat hartu behar dugu, naiz eta oraindik etxeko lanak, esan moduan ez ditugun bukatu, Horretarako gaur ondo pasatzeko, nirekin dut hemen anemurua. Egunon, ane? Egunon. Zer moduz? Ondo, zuzemos, jefe. Baita ere, ondo, ane, baina ja esan dakoa, udako opor horien zain edo, ja, usainan nabaritzen dugu eta... Gero eta gertuago, baina kosta egiten zaio iristea. Karo, eta kanpon ez da laino bat ez daukeu, zoitzen dago guazen Kristina. Kanpora joan beharko dugu gaian. Oida. Hala? Nez, hemen ondo gare, Gaina programa hona dauke aurretik. Noski baiet. Gaur ere, gonbidatuak izango ditugulako gurekin eta beraiekin ere ondo pasatzeko asmotan gaudelako. Ez dakit gainontzean anezuk gaurko saiotik ze espero duzun. Ze espero deten? Bai. Zakit, sorpresa ma daukezu, ja sigea. Bale, uste no, eske askotan egin diguzu olako gauza, de repente norbait azaltzen dala, eta... Ez dut ez da. Bale. Ez, ondo pasatzea, gure gonbidatuk pixkat gehiago ezautzea. Ados. Hor gaina nahiko konfiantzan gare. Bai, zergatik ez. Bai, eta hoxe, eta zuk zer? Nik ere ondo pasatzea, eta, azkenean gauza ezberdinak ere ezagutzea edo ez da galderen bitartez, ez dakit azken batean egunerokotasunean edo moduren batera ikusten ditugu gozak, beste moduren batera edo ezagutzea gauzak ere. Hori probestu nahiko nuken nik gaur behintzat, gaurko saio honetatik ere. Oso ondo. Ez dakit, bai. Saludoat biali behar dugu mendik. Entzuten nahi balin bazagu. Bai, mesedez. Gure perli. Mesedez, bai. Gure perli. Ene. Bizi, Ja, bai. Gure neskea okupauta bizi da. Hainbeste influencer bada. Beti evento gauzke. Gaur, baina gaur ez du izango, ez dakit, sagardotegia edo parranda edo alakorik, Oraingoan, beste lantxo batzuk tokatu zaizkio eta... Bai. Baina, asko botako deu faltan. Noski baiet. Datorre, hemendik pare bat astera azken saioa izango dugu, saio horretan gurekin izateko aukera duen, eta, ala balin bada, asko zobeto. Hoixe baiet. Koseko dugu. Muxu bat perli. Goiztak beti bezalaxe abestitxo bat entzunaz hasiko ditugu, eta horren bueltan, gonbidatuei paso emango diegu, ane? Oso ondo. Venga, goazten astera gaurkoa.
Humorez bizi, gozatu, dantzatu, baina batez ere irratia piztu eta entzun. Bide ertzean. Goizeko 11 eta 9 minutu entzule ordularian bidertzean saioan zaude esan bezalaxe eta bueno, hau bete gure gaurko gonbidatuei emango diegu paso. A ber, gu hemen oso gardena gara, gauzak diren bezala, ja konfiantza guztiak hartuta ditugu entzulekin ere eta zergatik ez. Salvame bezala guke. Maiketako ekartzen dugu eta listo, osea, gauzak diren bezala. Eta dau maie bete inda. Bai. Gaur gonbidatuek ere ekarri dituzte. Eske. Hola bai. Horrela bai, Hola bai. Bueno, zuri utziko dizut behintzat biak aurkezten ongi iruditzen malin bazaizu. Horko sarreratxo egingo dut nik lasai. Vale. Bai. Sarreratxo egingo dut nik, zuk lasai aurkeztu. Hemen de repente idea zaldau dut, ani, a ber, txoi. Bai. Bale, gaur bi konbidatu berezi ditugu. Batetik nere eskubita Pellileku ona, egunon. Egunon, Pelli. Arrosasareko ez, naiz irratiko kazetari, Gaina, datu kuriosoa, Pellietan ni oain dela, zenbatur, bueno, ez que hasi behar, baina karreran ezautu ginen lehenengo urten batea genden klasen. Bai, asko egiten du. Oida. Hasi ginen 2013. Jo, 12 urte. Vale. Amar urte. Beti ari zara zure nere edadekin. Eta urrengo hilabeten ja 30 betetzen jut. Azkenen eta, bueno. Ez ondo da makit, Ondo da makit, bai. Listo, Ba, bueno, ala ez autu ginen. Da behitu, ez? Ni ere bide horretan, 30 urte bete berdituta duzan, eta Ez que ze momentutan pasazago karrera hoen dela 12 urte hasi genuen Pelli. Asko. Eta behitu, beha hoain, kazetari serio bat, eta ni titiretara bat. Hala da, ni parandulan bidetik unaiz, baina, bueno, gustuan hau. Gaurko reenkuentroa zer moduzkoa izan da? Ondo, eske. Tartean koiziditu duzue? Non bai? Ez dut uste, zegero lehenengo urtea zatik, Hori da? Eta honik ikusontzumanak ikasen nion, beha kazetaritza, eta lehenengo kursoan baizala batea, bigarren ez dakit igual ez dut uste. Eta ja separa hoin gintuzten. Eta gero ez dara nola... Ez da goierri aldera ez da ez nahi zen ez etortzen? Ez normal, ez gara guretzat. Ez. Baina horrekatik da reenkuentro bat. Hori da. Bai. Horrelakoak berdin. Eta bestatik, Eta bestatik. Hemen, beste alden dauket. Xabi Rodríguez. Egunon. Xabi, ez dauna goingo zagu, goazenetik. Goazen puntu? 6.0. Wow. Urte batzu pasadia. Bai. Eta, gero nere bizin beste papel importante bat betetzen do. Nere kuadrillakoa da. Hori da, bai. Kuia aspalditik ezaunek. Aspalditik oso ezaunek. Bai. 10 urte baino gehixotik. Bai. Beti batea. Txikitane bai. Horneako txarreako beti batea. Txarreako batea. Bai. Baina, kejauko zea. Honetan da txarretan, bai. Nien ez kejatzen. Ez. Gaur hemen, mikroben jarri dugu. Hoi da. Nola engainau deten. Nola engainau. Eta ez diazu esplikazioik eman honek nola funtzionatzen don, ja bota diazu honea, zezeneta, eta venga, ala. Bueno, ekarri izugu gosari ebeintzet. Hori bai, oso eskertuta, ni bakizu jateko lehenengo jartzen izena, así que bai. Oso ondo, Xabi, kuskaztu dana oso ondo. Super ondo jongo da, bai, eta ondo pasako dugu, así que listo. Eski baiet. Bueno, elkarrizketarekin hasiko gara, lehendabizi saioan egiten duguna izaten da, pixka batzuek gehiago ezagutuz, 2 ordu pasako dituzue gurekin, baina 2 ordu horitan, bueno, atala ezberdinak osatzen ditugu, ezta? Eta lehendabizi, elkarrizketatxo bat egingo dizuegu zuek, gehiago ezagutu al izateko, behi zurekin hasiko gara. Goizero, arrosasareari esker, Atauni irratiaren uinetan ere entzungai dugu, noski, naiz irratiaren, informazioaren ariaren lehendabiziko edizioa, bertan ahots oso garrantzitsua duzuzuk,
Eta, bueno, goizeko 8:00 10 bitarte aritzen zara, edo entzuten zaitugu uinetan. Gaurkotasuneko zenbait gai jorratzen dituzu, elkarrizketak ere egiten dituzu, analisi mailak ere bai. Pixka bat, gehiago ezagutzen hasteko nola iritsi zinen kazetaritzaren mundura? Argi neukan bigarren hezkuntzan gizarte zientzietako zerbait ikasiko nuela, ez neukan hain argi zer, eta gero denborarekin bai sentitzen nuen, hor bereziki batxilergo garaian edo, zer egin, zer hautatu horretan, kazetaritza nuela gustoko, eta beti gustatu izan zaizkita asko, pixkate informazioa beti interesa izan dut, entretenimenduak ere bere grazia egiten dit, eta azkenean bereziki esango nuke irratiak bai tiratu izan didala gehiago. Azkenan kazetaritza egiteko molde asko daude, baina pertsonalki niri gehiena gustatzen zaidana irratia bera da. Askotan zerbait kontatzeko oso ondo dagoelako ere zure karpen txiki batekin aski delako, gakoa den korte hori jarri eta jazta albistea eman duzu, eta horrela gutxinaka, unibertsitatea, antxeta irratia, gero jo nintzen, eta gero bueltatu eta naiz irratira. Beti denek izatea gogo hori edo ez dakit bideo hori ikusteko aukera hori balore bat bada, zalantza horietan ibiltzea baino, ez dakit. Pixkat esaten genuen, nire unibertsitate garaian pixkatela brometan aipatzen genuen ere kazetaritza da bizitza, ezagitzutan horreitzen duzera horretaz, kazetaritza da bizitza, hori lehenengo maian esaten genuen tontokia. Gero beste ezagun batzuekin hola pixkat kazetari zena izatea, eta holako pixkat mantra batzuekin posfar batzuk egiten gintu, esan ar txikitxo bat bazego. Aldizkaritan, egunkaritan, webgunetan, sare sozialetan eta beste hainbatetan kazetaritza sortzen duen adituk ere badie. Baina zuripeli zerk erakarri zintuen gehien irratetik? Aipatutako hori, zerbait kontatzeko moldeak oso interesgarriak iruditzen zaizkidalako. Azkenean, zuke testu bat sakona lamotza idatzi beharrean, azkenean dena pasatzen da zure filtrotik. Albiste bat egiten baldin baduzu irratirako, niretzat beti albiste hoberena beti izaten da, sarrera on bat izatea, eta gero albistaren gorputzan zukalik eta gutxien hitz egin, eta albezain beste korte sartu, eta zuke entzulea gidatzen duzulako albistaren protagonistak esan duenatik. Eta gero hortatik anaratago, batzuetan gero musikarekin ere alduzu jokatu, elkarrizketa batekin alduzu jokatu, komposizio ezberniak daitezke, ez dakit, iruditzen zait malgutasuna ikaragarria dela, eta malgutasun horretan, zakit, mangote artista da, baina hor, albistearen edertasuna hori atera daitekela iruditzen zait. Oso ondo. Eta izan dezu kazetaritzan oinarritutako beste zerein batzutan aritzeko aukeraik? Hasi nintzen, ordezkapen txiki bat egiten Irunero aldizkarian, Iruneko 15 bat badela, aldizkariak egia esan etzean beste erakarri, gero Antxeta irratian egon nintzen. Antxeta irratia asko ikasi nuen, azkenan tokiko edabideak dira bereziki asko ikasi daiteken leku bat, denetik egin behar duzulako ezinbestean. Eskubaloi jokalari bat elkarrizkatatzatik herriko alkatea zirikatzeraino, lerroburu bat emateko, eta hain osoa da, horre ikasi nola desente, eta gero kanpora joan nintzen, Lisboan beste kontu batzutan ibili nintzen, Airbnb-ko arreta zerbitzutan, hori ere sekulako aventura izan zen, eta gero horren ostean naiz irratian, eta naiz irratian, eguneko goizeko 8 atea joarte, hola. Bueno, Pelli, urten poderioz, esan dezakegu kazetaritzak berak ere aldaketa ezberdinak eman dituela, kazetaritza egiteko moduari dagokionean behintzat. Zuk zeuk esango zenuke gaztetan kazetaritza tradizionalaren estilo edota ikuspegia ezberdina dela? Hau da, gazten kazetaritzak, esan nahi dut. Seguraski baietz, bai. Ze garai batean kazetaritzak baliabide askoz gehiago zituen, eta iruditzen zaita abia puntu horretatik hasita, baliabide gehiago izateak
horrek eskaintzen dio edabide bati kazetari gehiago izatea, kazetari horiek denbora gehiago izatea, eta denbora horretan batetikan albistaren bueltan formatzeko aukera daukazu egunerokotasunean, eta azkenan lanari beste sakontasun bat eskaintzeko aukera. Iruditzen zait orain bereziki abiadura oso bizietan bizi garela, eta azkenean jo behar dela sotaka jorrei, oinarrizkoetara, gure irakasle batek ere esaten zuen, azken finan gaur egun albisten 160 edo gehiago oinarritzen dela pertsonek egiten duten adierazpenetan, eta azkenean horren eraginare nabari da. Adibidez, garai batean bestelako albisteak ere gehiago bazeuden, adibidez, idatzizko ikerketa kazetaritza hori asko galdu da, hori gaur egun nahastu da filtrazioen kontuetan, eta ultraeskuinak ere bere filoia ere topatu dut, ezakit asko aldatu dira garaiak, denerako, berako eta txarrerako. Aipatu ez du garaiek aldau diela, kasu honetan, gure bizi ohiturak aldatu dian bezala, hainbat sektoretan, zer deritzozu gaur egun informazioak alde batetik bestea muitzeko duen azkartasun nahi? Esango zenuke sakontasuna berehala sakrifikatzen dela? Bai, argi eta garbi, bai. Baina horrek, sakrifikatzen den bezala, azkenean, horrek ere eragin duena ere bada, pertsona batek edabide bat kontsumitu nahi duena edo entretenimendua kontsumitu nahi duen norbaitek ere izaera kritikoa baldin badu eta balio horiek zaintzen baldin baditu, pertsona horrek, hartzaile horrek ere heldu garen momentu batera pertsona horrek esan dezakela aski onaino, eta puntu horretatik aurrera akaso arnaz luzeagoko kontuak kontsumitzen az daiteke, eta irratigintzan hor dugun adibide bat niri behintzat iruditzen zaidana da podcast gintza. Podcastetan, edo denbora jakinikan, lehen elkarrizketa horretik esaten genuen denbora zegoela, 45 minutu horiek, jakinikan denbora egongo dela, patxada zar da ezakegu kontu bat, eta beste giro batekin, baina eguneroko albiste horiek esaterako adibidez guk gurean egiten duguna da boletina egiten dugu, 8 eta 5 arte, eta gero albistegi egiten dugu 9 gutxi arte. Estatu frantseseko irrati nagusietan ez dut albistegi egiten, soilik boletina egiten dute, pertsona bat sartzen da, boletina egiten dute, eta gero bestelako kontuetan ibiltzen dira, tertulia gehiago, eta baina pixkat hori aldatu duaz garaiak, eta gu ere pixka nahi edo ez egokitu beharren izaten gara. Bueno, irratia egiteko moduaren inguruan ari gara izketan, edo kazetaritza egiteko moduen inguruan, nabarmen aldatu da ere, ez da, irrati egiteko modu hori zalantza izpiri gabe, baina zure ustez, zein da irratiaren zeregina gaur egungo garai digital eta visual honetan? Irratiaren zeregina iruditzen zaidana da, ni albistegietan ibiltzen naizalako bereziki, nik esango nukena da, gure hartzailea dena informatua mantentzea, eta kalitatezko eskaintza ematea, eta irratiak duena da, batzuetan serio jartzaitezkela, realitate gogorrean bizi garelako, baina, gero tarteko albiste batzuk pasata gero ematen du aukera esaterako aste honetan Raimundo el Canasteroren azken abestia sartzeko, eso xelebraria, eta pixkat gora bera horiek, eta beti bezala irratiaren alboan dagoenari berarekin egotea, konpainiare egitea, hori ere oso asebetegarria da, eta hori ez diot kazetari bezala, baizik eta irratiaren entzule bezala ere. Eta hasieran aipatu deun bezala, astelehenetik ostiralea goizeko 8 aurre entzuten zaiteu, baina guk oso ondo dakigun bezala 2 orduko zuzeneko batek lan asko izaten do, eta are gehiago asteko posteunetan egon behar balin bazea. Nolako izatea jardunaldi ardun batzutzako goizeko programa prestatzen dazunen? Zer erronka ditu 2 orduko saio batekia egunero? Erronkari garrantzitsuena aurreko egunean hasten da. Eta aurreko egunean, oinarrizko eduki guztiak, eguneko elkarrizketa, beste elkarrizketa txikiak eta analisi maiko kideak guztiz lotuak izatea. Niretzat bintzat hori da erronka nagusiena. Eta behin hori
hori itxia dagoela, naiz irratiak baduen elementu positibo bat bada, gure saioak informazioaren aria izena du, baina lan egiteko teknika ere da ari batean. Bai. Albisteak bere bizia du, albistea garatuz doa, eta azkenan guk uneko albiste egiten dugu, gaurkotzen ditut goiz albisteak, urrengoa gaurkotzen ditu, eta gero heltzen zaizkigu aurrekoa direnak, eta gutxienez lan horretan ibiltzea, eta gero pixkat esan dukena da, komplexuena badela, ze girotan egiten den lan, epe laburreko pentsamenduarekin edo epe luzeko pentsamenduarekin. Kontua da, ni behintzat helburutzat izaten dut epe luzeko pentsamenduarekin lan egitea, epe luzeko pentsamenduarekin jasoera historiko urte gehiago ere aldituzulako jorratu, pertsona interesgarriagoak aldituzulako ekarri irratira, noski, helburu horretan, pixkat ere balantza horretan ere bada, barkatu, urrengo unean saioa daukazu, eta hori ere bete behar da, eta saiatu behar da hori ere txukuna izatea, eta eguneko gaurkotasunari heltzea saio horrek. Eta, albistegiaren edo, informazioaren ariaren lehendabiziko edizio horren, hobeto esan da, zati bat gehien gustatzen zaizun aukeratu behar izango bazenu, zein izango litzatekela esango zenuke Pegi? Albisteak, elkarrizketak, analisi maila? Niri pertsonalki albistegiak asko gustatzen zaizkit. Ze azkenean egunean heltzen naizenean egiten dudan lehenengo gauza izaten da gaueko txandatikan heldu diren albiste guzti horiek errepasatzea eta txukun jartzea, eta azkenean albistegia txukuna irteten baldin bada, albistegiak izan baldin badu erritmoa, entretenigarri izan bada, albisteak ondo baldin badaude, teknikoki ondo baldin badaude, azkenean horrek emate dizu gorputzaldi txukun bat, eta gorputzaldi txukun horrek ere jarrera on batean uzten zaitu, gero elkarrizketari eta analisi mailari txukun heldu ahal izateko. Eta nola aukeratzen dituzue eduki guztiek, gaiak, elkarrizketako pertsonaiak, analisi mailak? Analisi mailekin horre guk ikasturte hasi baino lehentxeago, hasten gara, telefonotara deika, guri interesgarriak iruditzen zaizkigun pertsonak lotzeko, pertsona hauekiko jartzen dugun irizpidea izaten da, pertsona hauek ekarpen bat egitea, eta baita ere oso garrantzitsua dena da pertsona hauek ez daitezela aztoratu elkarrizketa edo analisi mailan dauden bitartean. Zegia da, akaso gure analisi mailak esango nuke apur bat ezoikoak direla, agian batzutan izan daitezke pikin bat motelagoak, lasaiagoak, agian uneren batean aspertzeko arrisku ere badago, baina behintzat aipatzen diren gauza horiek izatea baliagarriak eta irakasgarria, zerbait irakasteko eta zerbait ikasteko balio dutena. Nire ezagun batek beti esan du, egunero zerbait irakasle izan dakoa, berak esaten du, egunero zerbait ikasi behar da. Egunero zerbait ikasi behar den hori, ekarpen hori egin dezala gure analisi maiko kide batek, ez izatea pertsona polemista bat, eolako zerbait, hori analisi mailei dagokienez. Gero elkarrizketei dagokienez, gutxi gora bera aurreikuspenarekin lan egiten zu, zer gertatu da, ze aurreikuspen dago, oso garrantzitsua izaten da albisteak egiterakoan, albisteak baldin badu data bat, hemen egun honetan bilera badago, juten gara taulara, taulan jarri, ez dakin horren bilera, eta ja, egun hori heltzen dela, ja, gogoan duzu, akaso deitu beharko zaia kuku bat hauei. Tola, eta gutxi gora bera, gaurkotasunaren baitan helburu hori izaten da. Ordu asko ematen dituzu Pegi mikroaren aurrean, eta ez dakit, honek ematen dizun, edo baduzun, antenan, maitasun bereziz gogoratzen duzun elkarrizketaren bat, edo eta uneren bat. Ez dakit, eskazkenen, zaila datze, hainbeste pertsona elkarrizketatzen ditu, eta eguneroko erritmo frenetiko horretan hain sartua dago bat, baina adibidez hola, buru etorri zena da, pixkat, gainera eman zidan pena puntu bat zen, Iñaki Perurena elkarrizketatu nun, eman ziotelako Nafarroako
Nafarroako Carlos Hirugarrena erregearen domina, eta zain, joan behar da, leitzara erakustea, peruarri eta dena, eta ze gertatzen da, gizona, hoi bainoan goizago esnara zinuela, elkarrizketarako, segure elkarrizketak izaten dira, goizeko 9 eta 4 eta pena handia mantzian, zuia irudi badaukazu elkarrizketatu horretaz, eta elkarrizketatu horretaz daukazu irudi bat, eta azkenean, zuen eguniko berena izan, eta pena mantzia, hori pixkat, eta gero, asko gustatzen zaidana da, Arnaldo Otegi elkarrizketatzea, ze berak daukan kontu eta gustatzen zaidan gauzetako da, edozein gauza komplexu osondo azaltzen duela, gaitasun hori dauka, eta gero osondo da ona da ere bai, hauteskunde garaian elkarrizketa bat eskatu geniola, baina beste kontu batzuetaz hitzein geniola, eta azkenean, hitzein genuen gehiago independentzia kontuetaz, eta lako gauzetaz, eta azkenean, sentsazio positiboa izan nuntze, murgildua gaudenak hauteskundean, topera gaude, baina hemen, eta honekin zer gertatzen da, hau ere gizarteak honi ere garrantzia ematen diola, orduan. Noski. Eta pentsatzet, egunero saioa izan da, milaka historio, milaka pasadizo. Oantxe gogon dezun pasadizo bitxin bat, zuzenekotan izan dezuena? Ez dakit. Esate izuna, eguneroko ritmo horrek... Claro. Horitzapen horiek albo batean... Azkar jutek buru tezorreten itzen hori egia da. Ez dakit... Bira, horitzapen txar bat. Behin, abokatu bat elkarrizketatu behar genuen, guztia lotua genuen, eta ziginen, zuibarra zizinen deika, eta esan zuen, ez bulegora joan behar naiz. Eta fetxatun baino, nor kristo zara, barkatu baino. Hemen irratiak ordua dauka, eta zurekin itzen genuen, eta lotu genuen elkarrizketa ordu honetan izango zela, eta esan izan balu, 5 minutu beranduago, bulegora heltzen naizenan, abisatu izan balu, ez dago inongo arazorik, baina ja dena, gero ere gauza da, zer nolako gaitasuna daukazun egokitzeko zuzenean gertatzen diren gora berein. Ni horretan pixka gertatzen zaidana da, asko gustatzen zait, gidoian jarrita dagoena oso ondo errespetatzea, eta saiatzen naiz eraldatzen hori, eta esan nuke urte honetan igual, bereziki analizi maietan, naizela pixka modatzen, baina azkenean gidoia da gure salbabidasa, eta hori, eta abokatua hasitzen hola, pixka purrustaka, eta asko kabratu nintzen, zesaten, baina, haizu, barkatu mutiko, nortzarazu, holako exigentziak izateko, eta zu arroa baldin bazara, ni arroagoa naiz, orduan, horitzapen hori izan genuen. Eta ez dakit baduzun pegi etorkizunean garatu nahiko zenuken proiektu pertsonal edota profesionalik horrela dagoeneko gogoan pentsatuta zerbait? Ez dakit, hola. Edo irratian, edo irratitik kanpo zure zaletasunetan, edo? Ez dakit, horra diez hemen gertatu zen podcastan oso ondo pasatzen nun. Niri orain kontuak asko bestatzen zaizkidalako. Baina, ez dakit, niri hola, asko gustatzen zaiena da arratsaldeko irratigintza. Ze ez dakit, adibidez lehen azalduanean gure analizi maila pixkan nola dian lasaiagoak, hausnarketarakoak, irakaspenak izatekoak, halako formatu bat arratsaldean hobeto funtzionatzen du goizen baino. Ez dakit, baino oso egunerokotasunean murgilduan nago horretarako. Eta ze Davidek edo kazetarik inspiratzen zaitue? Ez dakit. Zein dituzu referente bezala? Eso ze galdera. Referente bezala. Ez dakit. Ez dizute bango izonikan. Ez dakit ez zaitu korritzen. Bueno, beste galdera laburrago batzuk ere prestatu ditugu, laburrago erantzun ditzakezunak nahi izan ezkero, edo eta baten sakondu nahiko balin bazenu, lasai asko sakondu baita ere. Hasteko eta behin, zer ordutan jotzen du zure iratzargailuak? Jotzen du 3etan, 3:10, 3:4, 3:20, eta 3:25. Pentsa, Eskenik zuen ordutegikin aluzina hoiet. Osea, zue bionakin aluzina hoiet. Baina nirea gehiago da, ja, beste
lasaitasun batekin hartzen dudalako goiza. Alare. Begirena... Nik ere ala egiten dut, ze berez, hasi nintzenan aria bat egiten, sartzen nintzen goizeko 6 erditan. Eta hor ja aztoratu. Ez dago denbora albistea gaurkotzeko, eta ez dakiz zer. Gero 5etan. Eta azkenean 5etan ja sartzen nintzenean, ja hor ja zen, eguneko behiratu behar ditut egunero periodikoak. Eta orduan, orain 4 erditan. Eta pixat arrera da, 4 erditan, baina azkenean, horren abantaia ere bada 12tarako ja etxean nagola, eta adibidez lehen 5etan sartzen nintzenan 12tatik ordu batetara oso zombia goten nintzen, eta ez un fundamentu handirik lan egiten, baina orduan zenbat eta goizago sartu, horrek laguntzen dit asko hobeto lan egiteko, eta gero egun hauetan egin dit grazia handia ze, murgildua baldin bat zaude alako saio batean, murgildua zaude eguneko egunean. Eta egun hauetan, Irunen jaietan gabiltza, pasan asteburuan kuadrilan eguna izan zen, eta hartu nituen egun pare bat jai, eta bueltan izan da, hola pixka, batzutan ze mundu paraleloak diren, edo nola alditudan disoziatu nire kuadrilarekin ibiltzea, Irunen gertatzen direna, Irungo salseoak, talako gauzak, eta eguneroko gaurkotasuna, eta albistegien bizitza hori. Bi mundu oso ezberdin. Eta oso zaila egiten zaidana da, biak uztartzea, hori bai. Bueno, basi beharko ze irraten, Iruneko kotilleo kontatzen. Eta jazta. Vale, Pelli. Katilu bat kafe edo termo osoa? Katilu bat, bai. Nahikoa, ondo, duetan esantzeko, ondo. Eta zein abestirekin hasi gozten nuke goiz batean horrela, albistegia? Ostras, bai. Nati Pelusoren Ateo. Hola, kantu horrekin albisteak ematea, lehen hasieran naiz irratean arratsaldetan egoten nintzen ez, egiten nituen, nire experimentoa, Spotify martxan jarri, eta guazen albisteak ematera, eta Ateo kantuarekin oso ondo gelditzen dira albisteak. Ematen dio ritmo handia albisteari, bai. Zerrendan apuntatu. Bai, ondo jakitea. Eta zeiken duzu goiz gogor baten ondoren deskonektatzeko? Siesta. Balda un plano geik. Beharra. Eta baduzu maniarik zuzeneko batean sartu aurretik? Erritualen bat edo horrela bete behar duzuna edo zakit? Telebista piztea, ondo? Eta estul pare bat egitea, ezterria ondo dagoela probatzeko, ze egun hau eta azken aldian abil ezterria egin pikin bat okarra, eta batzutan egun ongoizeko zartze dira, esatea gola marrantarekin horrek asko kabreatzen gau. Eta primizen kontatu nahiko zenuken albisten bat? Bazaki, a ber. Irungo pequeña velocidad konzentrazio esparrua orainmen eremu bihurtuko dute, eta eskualdean izan ziren bortizkeri frankista guzti horiek kontantzeko interpretazio zentro bat izango da. Vale. Eta bueno, galderagu prestatu dugu kazetari erreferente batekin kafe bat hartu beharko bazenu, ea nor izango litzateken kazetari erreferente hori. Aurretik, bueno, ez diguzu izenik eman kazetari erreferente batena, edo bueno, horrela gustatzen zaizunik, baina bigarren aukera. Elkarrizketaturen bat, edo analisi maikideren bat, norekin gustatuko litzaizuke kafe bat hartzea. Analisi maikide bezala iruditzen zaite aurtengo deskubrimendu handiena niretzat izan da Maria Luisa Gurrutxaga. Ataundarra da, gainera. Baina Donosti bizi duk, da bera alderdi sozialistako hautetxea da, eta iruditzen zait dela hain antipolitika, bera propioki irakaslea da. Eta nabaritzen zaio, hitz egiterako garaian eta hola, dela irakasleagoa politikoa bainon, bera Espainiar Estatuko diputatuen kongresuan egoten da, eta esango nuke bera izan dela urteko sorpresa, eta ez dakit, beti interesa sortzen dit, nahiz eta galdera estuago adibidez, alderdi sozialista guzti badak egun nola dago, eta galdetu eta pixka bat estutzen badimezu, guk ez da ez dugula inoiz estutzen elkarrizketatu, baina pixka tola iruditzen zitzen
hain erreakzio humanoa izan zuela elkarrizketatu genunean, eta gaur egungo politikan alako erreakzio bat ez dela izaten, eta bira, hola, esan duzuela lehen referentera, ez dakit, hola, garai bateko, hola, burutaz, Stepan Aldamiz, hola, ze euskara maila bikaina, Bai. Hori bai dela benetako balio bat, eta ez gero guk egiten duguna. Eta ze jendazu programa baten erdin, bapaten zuri gelditzen zianen? Ba, muletillak. Ez que hori desastre. El que gainen naiz mila muletilla ditut. Galderak egiteko. Hor, pixka bat, eta esango dugu, ere, baina hori galdetu Ibarri. Seguro bera bakizkiela gehiago. Erabiltzen ditu muletillak asko. Gehiegi. Bueno, gehiegi. Ohitura kontuak, azkenan ohitura bat hartzen balin baduzu, gero askotan zaila izaten da horrengantik urruntzea, ezta? Niri amak adibidez lehen esaten zian, Joar, pila bat esaten duzu, bada. Baina bada ze nola modo? Bada, vale. Ja. Ez dakit, eta arreta jartzen dion nire buruari, baina ez naiz konturatzen, ez? Baina hori, bada? Mundu guztik dauzkeu gure koletillak bakarrik zuek, mikrofon nire bai, baita ere, gero intzutaten nien zatet, baina nola itzeitezu. Gero, fokoa edo hor daulako, baina bestela, fijatzen zea kaleko jenden, eta mundu guztik egiten den gauza bada. Asi que... Bueno, Pei, eta oporretan zaudenean, irratia piztuta edo itzalita? Ikusi ez duzu egin nahi agian. Segun opor diren, baldin badire egun gutxi batzuk, fuera, ezer gabe. Eta ez irrati, ez egunkari, ez ezer. Guztiz deskonektatua. Eta baldin bada opor pixka luzea, irratia guardian pitin bat piztu, eta listo. Eta albiste bat improvisatzeko beharrik izan dezu inoiz? Bai. Gonbidatu ez dalako agertu adibidez? Gonbidatua ez delako agertu baino, improvisatu gehiago improvisatzen da, azken orduko bat irteten delako. Eta giasan gustatzen zait, eta iruditzen zait improvisaziorik hoberena beti prestatu egoten da, hori argi dago, baino gaitasun hori, pixkat eten bat egin behar dugu, aipatu behar dugu hau, eta ikusita edabide batean nondik norakoak, azken ordukoa, kontatuko izet, desastre bat, gerratu zitzen. Joseba Sironen zentsura muzika. Gainera, zumarra gangoen dela. Atera zen albistean, nahiz goizeko 8 emantzun. Claro, guri inorrek ez digun abisatu hori gertatuko zela. Ez da naizek emango zuen ikan albistea. Batzutan, komunikazio enpresa bezala, batzutan barne komunikazio arazoren bat edo beste izaten dugu. Eta bueno, hola, eman behar da, eman behar da, eta eman zen, eta irakurrita goitik bera, erdiola, Ya está. Informazioa zabalduta hori. Bai, noski, hori zen garrantzitsuena, eta gero hau zapore hon batekin gelditzen badin bezala, mini punto. Oida. Bueno, Pei, eta kazetaria ez balin bazina, zertan arituko zinateke? Azken aldian, eman diana da asko, hola, brikomaniako gauzak, olako gauzak asko gustatzen zaizkit, pixkat, ez nitzake izango igeltxera, zen nire aita igeltxera izan da, eta oso ofizio gogorra da, fizikoki sakrifizio handiak egin behar dira, eta gero bizi guztirako ondoriak izaten dira, baina, afizio bezala, erakartzen dian gauza da, konpondu gauzatxo bat, pintatu pixka bat, baratze gintza ere gustatzen zait, eta gainera baratze gintza iruditzen zait, kazetari guztiok egin behar dugun zerbait dela, ze normalean ez duzu ezin bestean errespetatu beharreko urrenkera bat, ez dakizen bat egunero hau egin behar duzu, ez dakizen bat egunero beste hau ez, baizik eta beti badago margen bat moldatzeko, eta azkenean gure ogi bidearekiko lore zaintza gustatuko litzak. Baitu, eta hori eren pixkan nire amatikan ere bat horre kontuetako badat, ze berak ere sekulako jardina dauka, lan asko egiten du, eta
Eta pixka, hola ibiltzen gera, berak erakusten dit bere etxeko jardina, nik erakusten dion nire etxeko jardina, eta batez ere, hola, berak ematen izkidan aholkuak ere aplikatzen. Bai, zuzeo, zu plan hona. Horrelako, gustatzen zaizkit. Eta pixkat mulatila eta bueltauz edo, konturatu gabe esaten dezun, gehien errepikatzen dezun hitze antenan? Bazakit, baino gehien gorrotu dana, galdera bat egin baino lehenago, galdera horretan kokatzeko esaten dudanean pixka bat. Eta zer duzu, zergaitikan, ze zentzu dauka honek, ez dauka inongo, baina galdera baten aurretikan askotan, etortza, pixka bat jakin nahi dugu. Bueno. Eta baduzu amets profesionalen bat betetzeko naia? Jo, gustatuko litzaidakena da entzule gehiago izatea. Begira. Bai. Ze azkenean iruditzen zait Radio Euskadin egin un beka eta Radio Euskadin erritmoa guztiz bestelakoa da. Badaude argiak izango era. Han badaude funtzionario batzuk egun batean egiten dutela albiste bakar bat eta listo. Eta guk gure irratian, naiz irratian, pertsona batek egun batean egiten ditu igual 5 edo 8 albiste edo egiten ditu oso langilea gera. Eta iruditzen zaidana da, hain langilea garenez, horren ondori izan beharko lukela, entzule gehiago izatea, hori da. Hori da eskatuko nukena, hori. Beti da posiblea, orduan. Hori da, jendea, aplikan zer kuento. Hori, eta gero baita ere, askotan ere Twitterren eta horrela ikusten dudana jende asko kejatzen da gure Euskal Herriko edabidetaz eta hola, eta ez daki non jarri dute hau, eta ez daki zer, eta kejaka beste non, ez daki zer. Eta askotan ematen digu jartzeko, probatu duzu naiz irratia entzuten, probatu duzu, naiz irratia ez du zertan izan, probatu duzu beste edabide bat topatzea ze. Edabide falta inoiz ez da arazoa gure herri honetan. Euskal Herria da tokiko edabide gehien dituen herria. Gutxi gora bera. Euskal Herria hori ere bada balietako bat, igual zuk ez duzu behar Telecinco, igual zuk behar duzuna da zure herriko aldizkariari arpidetu egotea. Bai. Nola txikiagoa denez eta nola ez denez hain mainstream eta nola ez denez hain guain, bukatzen zikusten Ana Rosa eta Okupak eta jendaia guzti horiek. Bueno, peli gehiago ezagutu dugu, zerbait gehiago, galderatxo batzuekin behintzat, beste zerbait atera diogu, eta ondo, bueno, baina honezkero aspertu zaiguna, isilik hemen eduki dugu isari. Ez denez aspertu, Gustura noiz entzuten, bai. Nik netaz ez dauketa inbeste esateko, ulako itzari ez dauketelako, baino hanek ateako izki hitz batzuk bai. Xabi, zuk ezaguzula etorrik hori gezurre da. Bueno, gero aipauko deu. Bueno, eunen araberako izaten da, gaur pixkat espesito nau, baina saiako beha buelta ematen. Zula sai, zeateako izundik. Bueno, Xabi ezaune deu, esan den bezala guazenen aterazan, guazen 6.0. Errin aurretik ezaunen nahitzen. Errin aurretik bai. Baina, beste... Ana Jesusen seme izatea, tio. Hoi da, beste horretia. Bere ama pelukera eta nere ama pelukera, pues gu biok txiki-txikitatik Kontxi pelukeran alaba eta Ana Jesus pelukeran semea. Autografoak etzizkibuen eskatzen, baina iaian. Ia, ez da unekin gea. Hoi da. Bueno, Xabi, zu guazenen ibilizinen, ja pandemia baino lehen. Pasadi urte batzu, ja. Bai, kontu hau, Jo, ja, 30 ni aiau naiz. Zu aiau zea. Zuk azte joka dituzu, baina nahi aiau zaizkit. Zuri aiau zaizkizu, ja. Gauzak ez di asko aldatzen, lasai. Vale, eskarrik asko. Vale, zuk noiz eitxoituzu. Agustuk 6an. Agustuk 6an, vale. Ordon, esperantza dauko gauzak ez di asko aldatzen. Vale, Xabi, nola iritsi zinen guazenea? Zuk bilau zandun, edo etorri entzitza izuzatik askotan nola izaten da asko entzuten zaie aktore eta kasualidadez laun bat kastinea laundu eta zuri hartzen zaituela. A ber, nik justu dakit nola jauna izen gaur ataun irratia. Bai, a ber, egia esan bere momentun, aukera hori egia da etorri bezala intzitatela,
Eta zeatik esatet etorri bezala, bueno, bere momentun kastinetzan, apuntatu nintzen agentzi batea, zuk ezagutzezu ze agentzi danan, eta baina urte, aspaldi apuntatu nintzen, eta nik inungo esperantzaik genuen agentzi hortatik, inoiz deituko ziatenik. Eta alako baten, aukera eman ziaten, pelikula bateako kastine egiteko. Hortik etzan ez erratea, baino hortik gutxia eskaini ziaten baita, guazen telesaila zala eta hor kastine irikita zehola, eta parte hartuko non, eta presneon hor parte hartzeko. Eta nahi hori pixka eta hundi etorri zitaten momentun, ze nik, abesten eta dantzatzen ni naiz oso jaioa, naiz oso trebea, orduan bildur pixkat eman ziten, baina, asko pentsatu behalare, baiezko eman nien, eta hortxe, abia gauzan nire abentura, kastine ginez, azkenen hartu intziaten, eta ez ustekoa izan zen, etzako. Bai. Eta kastin prozesu hori beti esaten da, luzea izaten dela, ala izan zen? Hasi zinetenetik kastinea baiezko definitiboa izan arte? Hor daunantzako nik uste beti dela luzea, ze beti zare hor azkeneko berediktori noiz emango izuen zain. Eta bai, nahi da luzea intzitatela. Gero askoz motzago intzitaten grabazio eun horiek. Naiz da luzek, baina horiek motzago intzizkiten, zeia hor lasaiago neon, baina tensio hori aurretik hundia izan hon, bai. Eta akordatzen zea lehenengo momentue ikusi zen itunen irudik, ze izan zen telebistan, bertan, emisio garaien ikusi zatik akordatzen ez, lehenengo kapitulo hori batea ikusi genduela kuadrillan, baina aurretek zu ikusita zen den, edo momentu gukin ikusi zen duen lehenengo aldiz. Hombre, a ber, guazenek aurre estrenaldik egitxu, lehenengo esklusiban, benetako fanantzako, eta gero ja, bigarren mailako fanantzako, ez zuek izan txite pixka bat hor. Ze gero galdetzen izuen, eta ikusi aldia zue horre kapitulon bat, eta ikusi aldia zue zemo zibilian ezen da, aztu intzat ez dakiz zer da, bai. Se supone nik atea benitula bere trapu zer, eta bain behar hombre, men aprovecha, da. Así que... Eta ikusi zeinen lehenengo momentu hori, pantailan gaina petxatu eta aurrestrainaldin pantaila hundin izango zala, bai. Zemuz, zure buru ikuste hori. Zemuz? Bai. A ber, lehenengo sensazioa, lotxa hundie. Ni beti izan naiz lotxatie, eta nire buru lehenengo zorri ikuste, lotxa mantziten, bai. Eta, sensazioa ez dakit, ona eta txarra aldi beren, ze egia da, jendek ez dakit ondo gehitzeatiko, baina esaten dite, nahiko ondo itezu, nahiko ondo ikusten zazu, enekin nolako zea bat zeukezula, aktore sena, eta ez dakit zer da, nik aktore senik ez dauket. Eta nien itzen ondo ikusten. Kritikona beti nik uste zentzu hortan ni izan naizela, nire burukin, bai. Bueno, zakozula aktore senik, gero itzengo dugu hortaz, baina... Bilkuntzazu baietz. Bai, netzat bai. Oso imitatzaile hona zea. Xabi oso imitatzaile hona da. Baina, txikitatik irakasle guztik imitatzen zitu. Naiz observadorea, beti zainiz, oso observadorea, eta gestukin gehatzeko itakoa, eta... Bai, baukezuzuk. Bueno, Bota. Mobil bat entzuten dut? Mobil bat? Nik ez. Igual, a ber, kantana dan. Igual, ez da. Agian bai. Vale, eske, no. Baina fondoko kanta espaldi da, Bai, baina, hasi da. Vale. Bueno. Ametxeinet. Bueno, Xabi, ze suposau zon zutzat gaztentzako, azkenan guazen oso telesail famatu da, olako serie baten eotek? Osa, fama aldetik, nola izan zan hori dana? Bueno, erronka potente bat izan zan. Eta banekin hor erantzukizun handia ikuko nola, zuk esan dezu bezala gazte pila batek ikusten duen telesail bat da. Orduan, horrek presio pixkatera intziten, zezan, ondo egin behar da, eta behar da bezala interpretau, nire paperen ondo sartu, eta batez, gero etorriko ziren feedback hoien zain, onak izan zitzezen, alik eta ondo egin behar nola konstiente nintzen, eta saia hor nintzen, alegindu nintzen, naiz eta gero igual emaitzak ez izain oso nire gustukoa, baina hori ja lehen izan dizuten bezala autokritika. Hoi da. Gugea beti gure etxaiek handinak. Hoi da. Así que. Eta grabaketatan, pentsatzaet, une graziosok, zorok,
kontatzeko mukok izango zenituela, bat gogoan garria? Bai, bat baino gehiago, bai, uda horrek eman zon. Ez dakit, ni adibidez naiz pertsona bat sakea daukena, jateko garaien, eta hor eszena batzuk, zakit, guazen ikusi baldin badezue, badare jangelan daiken dienak, eta horre jatekoa galdetu izan diate baita, hori benetako jana izaten da, eta bai, hori jangarria da, hori jatekoa da, eta zakitzer, eta, plateren jarri, eta, natualtasun ezin behartzala, interpretatu behartzala, eta hain natural hasi, nik dana bukatzen nola, zera, grabazioan artean, platerekoa dana bukatzen no, behizi jarri behar, behizi jaten, parre batzuk, eta gero, pistinako momentu ere horre ontzan, pistina bota behar nintzenekoa, gero behize lehortu hori, estena hori azkenen banekin lehenengo natea beharra zeukela, ze bestela grabatzeko nahiko komeri egongo zien, así que, eta, gero beste momentu polit batzuk bizizan genitun, bai, gure artean, esaten genitun txorra dakin, eta gero azkenen konfiantzak aurrean jala, konplizidade horrekin, anekdotak juntzien iken, bai. Ondo. Eta nola kudea zen du? Fama, ze egia da, ni bintzezuken juten nitzenen, akorretzen naiz Durangoko azoka baten junginenen, ume guztik zurean, juten ginen pixkat eta kalen aurrea zijotzen, eta ume bat gurutzatzen bazen duen, umen aurpegi ezan hola, guazenekoa, eta jende pila bat juten zitzaizun, edo gerturat, oaindike, bakarren bate gerturauko zazun ikustez, ez? Oaindik? Bai, oaindik hola gertuatzen zat bakarren bat, azuk esazuna, ez, komentari hori guazenekoa da, eta ez dakiz zer, da, gero asko bestia usartzen, ez, zer zuri esatea, baina holako komentario katzetik bai entzuten dituzula, ez? Hasieran izan zan batez hola boom hori eukizonen normala dan bezala, azkenen telebista oso bapateko zerbait da, eta hortzarenen bai, ezagunezean normala dan bezala, baina hortik denbora batea, baia ikusten ez dizuenen, baia hori diluitzen jutzen da poliki, baino bai, hasiera baten nei arraro egin zitaten, ez? Autografo eske, o argazki eske, jendea ume gaztek etortzea, ez? Nerabek ez dakiz esan ez ikursi zaitugu guazenen ez dakiz zu aimartzea, eta jazkenen lio bat egizu xabizean, aimartzean, eo zein letxezean, ez? Baino bai, kuriosoa izan zan, eta aldi beren politia azkenen, ez? Eta gero, guazeneko, grabaketa bukauzian, emisio hasi izan, hori udazken bukaeralde edo izan zala, eta gero urrengo udaberrin edo, zeakin hasi zeinetan, ez? Kontzertu ezan, okerraz banau, egin zituzuenak. Bai, ni memorialdetik nahiko kortoplazista naiz, baino, bai, holako bolok izaten zien, hori, zuk lehen esan dezuna, Durangoko azoka daukedu gogon, gero beken egin genitun hainbat eta hainbat kontzertu, baino ja data zehatzak emateko ez naiz gaiz, esate izuten bezala, atzo gertazitaten ere, hola kontatzeko zehaztasunez, ez dute goatzen. Eta nola zan, ze horiek kontzertu horiek atera, tabla gaineatea, eta eundaka ume behi da. Nik pentsatzen nire burua jartzen detor, eta nola kudeatzen zetun hori? Kudeatu, joder. Edo disfrutatzen zetun, nik uste azkenan disfrutoko zendula? Hasierako agerpen horietan, ez tezu asko disfrutatzen, zezutzakoren nahiko berrie da. Baina nik uste hor, kudeatzeko edo gomendagarrina izan daikela ez pentsatzea inortaunik, ez? Zuzarela, zure lankidek izan dakokin, eta zuk esan dezuna baita, disfrutatzea, teatzen-tzea, eta ez ezu gehiagi pentsatzen zenbat ume dauzkezun hor paren normalen ilusioz beteta, hori bai. Karo. Eta, hau, guazaneko esperientzia hau, okerrezpan hau, etzan izan lehenengoa antzerki mondun, zutzako? Hori, oain trapu zikin guztikatea gaitugu, ez da? Adibidez, lehoi ez jantzita, Xabi? Bai, hori noiz izan zan, batxillergon, ez da? Batxillergon lehenengo maian, rosa rojo, izan gendun zuzendari, ez da? Antzerki talden. Bai, nahi, grazia ondien ziten ez da egobatuko zuen, bere izen eta bizenak, rosa rojo, da nik esaten izun, baina benetan hola izena, eta izena gaina hori do. Bai. Ez, hortxe, nik ustet, hor garrantzitsu izan zala baita,
zu horreotea. Ja, bio joan ginen eskutik emanda. Ze nitzen nia usartzen. Eta zuk esan ziazunen, apuntatuko geha, uste dolako zehose izan zala, eta nik esan izu, hor kostatu zitatzen pixka bate erabakitzea, eta azkenen esan izu, venga, esperientzi politia izan daike, eta azken izan zan, baino xelebreare bai, ze betu ze papel eman ziaten, nei. Zurea zeintzan ja ez dut gogon. Eske, zan, eingandun Shakespearen udagau bateko ametsa, baino nik usteat ginela aktorek zeren pertsonaie baino gehiago. Orduan, Rosak, sartu zitu beste pertsonai batzuk. Gurek, ez dakit berez originalen azaltzen dien. Komikon arten sartzen zien, zaren 3 historia paralelo bezala, antzerki hortan, eta gurea zan komiko ezkontza baten ingurun dijo. Azken ezkontza bat, eta orduan komiko hiek egin behar du aktuazioa bezala ezkontza hortan. Ez dakit gure pertsonaiek nire inventautakoa zan, ni monjaz. Oi da, oain akordau naiz, egia da. Eta zuzi jotzen lehoiez, ez dakit berez lehoi hori azaltzen dan edo ez. Hortze hon, nik ez dakit, nik oain ez dut ulertzen oso ondo zeitzen zon, hor lehoi horrek zeintzan lehoian rola, baino hor neon. Gero gure launa inoare kukin atea zan baitare, eta beha ilargi zehor, eta... Ilargi, gero paretare, hor ematen zon asko ayuntamentu jarritako bezala zila, benetan, nik genitun ulertzen asko, eta gaur egun hendik urte batzuk pasata, ez? Beizte irakurriko dut, oinela, ez da, urte batzuk irakurri nun liburu badauket, eta beizte irakurriko eta esango izot. Bai, buelta bat ematekoa da, bai. Baina hori ez zure lehengo zea hori izan zan. Lehenengo pausok horik izan zian, bai, egia da. Eta hola galetzen diatenen beti hori erantzuten dut, karo, egia da. Batxiergoko lehenengo maila hortan, antzerkin apunta honintzen, eta hortxe, bai. Bai, betxo. Nola dan bizie. Nolako dan bizie, bai. Eta bueno, oain esan dezaun, bizieia farandula mundu hortatik pixkat aldendu dezula, gizon serioa bihurtu zea. Ja, gizon serio xegoa bihurtu naiz. Irakaskuntzan. Naiz serioa, inoiz izan da, naiz izango, baina bueno. Irakaskuntzan hasi zea. Gaur, ez dakit esan daiken. Bueno, hasi, eta ia, bazoaz urte batzuk. Hasi, eta ia bani jo, bai, irakaskuntza mundun dailtzen da, baki hemen puntu gehiago da izaten dela importantena. Bueno, importantena hori, eta funtzionaria baldin bazia, hori ja da kulmen, kuspide. Eta, baino ja badi urte batzuk baita ere, ze ni justo guazen 24 urtekin einon, 24 urtekin ibilinitzen guazenen, gero pixka bat luzatu zen, ze guazen etxean ingen duen, eta ja segidon irakaskuntzan sartu nintzen, bai, publikako zerrendatan, eta gaur arte, irakasle, bai. Eta zemuz, aldaketa hori? Bueno, esan gabe da, oso desberdine dala. Ze azkenen, baina bueno, bauke azkenen interpretaziotik pixkat irakasle izatek, ze azkenen klase baten sartzen zeanen irakasle rola, irakasle paperen sartu behartzea pixkat baita, ez? Eta jakin behar dizu pixkat baita zindan publikoa, eta hortik abiatuta, bueno, bronka botatzen hasi, eta askotan zuri gustauko elitzezkizuken gauza batzuk egin behar izatituzu, lanan parte dalako, ez? Bai. Orduan, irakasle papera da baita, ere? Hor, eikia tokatzen zaiguna, hasi que... Bueno, zea zer serio guaz, beti azkenen papera igualentzare, baino, bueno, gustora nau. Eta, karo, zuk ematen diazu nera behi klasea. Bigarren hezkuntzan zare. Bigarren hezkuntzan, hoi da. Claro, igual, haiei, datakatik igual tokau zitzaien guazen ikustea. Errekonozitzea aldizue. Nola da lehenengo egun hori aiatzen zeanen, hondik ezaituenen ezautzen zein di eien aurpegik? Bai, a ber, lehenengo urtea, oso kuriosoa izan zan, zatea, azkenen, koinziditu ziten, zean neola, Donostin instituto bat daten, Donostin, eta oaindik, karo, guazen grabauta genuen, eta aizien kapitulok emititzen, orduan ostiraletan beti grazi iguala izaten zan, ikaslek esaten ziaten, bueno, gaur ikusiko zaitugu, ez dakitzer, horre, aber nola iken dezun, ez dakitze beste, eta urrengo astelenen beti komentatzen ziaten, eta esaten ziaten, da, hombre, inkomodo xamarra momentun baten bai izaten zala, baina, bueno, kuriosa bitxi eta oain ja anekdota modun gordetzen dena. Oso ondo.
Eta zuk falta botatzen duzu antzerki mundu hau, aukera izan ezkeo planteuko balitz bueltauko zineke, edo ja beste garai bat izan zen, eta hortxe etzineke bueltauko. A ber, bueltauko nitzeke. Baino baldintza batzuk beteko balie. Ze azkenen bakigu danok nahiko mundu inestablea dala, ez egonkorra, eta gaur lana daukezun bezala, igual bihar ez daukezu. Orduan, nei ez jakintasun horrek oso urduri jartzen dit, eta nik behar izaten dut zerbait establean ere bizin, planifikatzeko zerbait, ez? Etzat gustatzen gauzak gehiagik planifikatzea, baina minimo bat, epe mot zertain batea bai gustatzen datela, eta azkenen hori antzerkik ez dit proportzionatzen, edo bakit ez zitela proportzionatuko, ze ezin diate bermatu, hemendik 4 urtea, 5 urtea jarraituko detela hor lanen. Orduan, baina bueno, beste proiektu txikin bat, edo telebistako lanen bat, edo eingo nuke, bai, eta badetuko goa, ze azkenen bizie beare nahiko motza da, eta denboa guztin gehatzen zatena hor irakasle paperen sartuta egotea, nahiko aspergerri uste, eta aukera emango balitz, ez noke printzipioz ez etzik esango. Eta uztartzeko aukere euko bano batez, bai. Oida. Eta, ja bukatzeko ezin dut, zure beste, guantxeak ordaunezela, zure beste fazeta batek aipau behutzi. Batez herri onta lotuta daulako. Eta horre biok batea. Ez agiet, baina ikuste zue beti batea ongeala gauza guztietan. Zu hemendi gerture lanen haitu zinen. Amiga, bai. Eta horre eikentzen duen, aktore lana horre haitzen zinen. Horre zautu ziazun gainea. Ze lehenengo gia lan noita, bueno, lehenengo, ez netzako etzien lehenengok, baina zuk ikusi ziazun nola ibili nintzen. Bueno, aipauko deu, Xabi, Barandiaren museon, gida modua aikizala lanez. Lanen, eta gero ni. Oendik gaur ikusietenen Barandiaren museoa hor nostalgi puntxu bat sartu zat. Bai. Hemendik musu bat bilatzen diola Amaiai. Oida, Amaiai musu bat, entzuten nahi bali mazaigu, oida. Eta zesan, bueno, eske Amaiak nahi asko erakutsi ziten. Bai. Lehenengo pausok ematen, errotatxoko giltzak nuntzeren, eta errotatxo nola irikitzen zan, eta nola funtzionatzen zon errotak, eta hori, nola... Aldaparo bat zertzan, da. Hori da, aldaparoa, Pentsatzen jartzen ez, esate dut, hain zarra nahi ja, ze urte pila bat, pasadie. Pasadie. Ja, 10 urte. Pasadie. Ostras. Eta bertane, ni akordatzen naiz junitzela egun baten ikusten nola lan eikentzen duen, gero ni hasi bernitzelako. Bai. Eta bueno, antzuzkien danak, bola, Eta esan zen duen, honek egin baldin bado nik egingo detala. Danak, akordatzen ez gainazan, hola jubilatu talde bat etorri zala, bueno, danak enkantauta zeren Xabikin kontatzen zian. A ber, bakizun ere publikoa dala, badakizun ere publikoa dala, eta beti bereziki ondo moldatzen ez la publiko horrekin, bai. Bai. Oso ondo, Xabi, jo, ekson, zea... esperientzi diferentek izan dituzu bizi, baina... Eta gehatzen zatenak nik uste. Eta gehatzen zatenak. Oida, eta danak nik uste antzerki munduk komplementau dizula. Eta posizio paperi ezberdinetan egoten laundu dizula. Bai, seguro. Inkonsienteki seguro aporta ditela eta asko, bai. Bueno, gordiko 12 eta 7 minutu ez dakitanet, telefonoren bat zegoen hortik. Bai, usta nerea dara, etxen pixkat. Bai, behituen bet. Nora zoaz, ba. Bale. Itzaltzean ikon, isiltzeko, behizteo txeiken badiate. Bale, txoen, noren jarriko dugu abesti bat, baina nik bai mezu bat jaso dut. Ara, zirea. Ez dutxo bat jaso dutan, Zeinena. Goikoengatik. Goikoek mezuak diari didate. Eta? Ja demoraldia bukatzen ari garela, bueno, kontuan, oseke, datorren, hemen dibiaztera lasai orsaioa badugula. Bueno. Baina esan didate altxa egin behartzarela ulkitik, eta kafe makinaren azpikaldeko apaletan poltsa bat omen dago eta hori ekartzeko. Pastan apurrek eta astintzeko aprobetxau. Ja, nik pentsatzen adan. Eta gero ja, telefonoan nahi bali maduzu itzali, Ea.
Bale, hemen naiz. Listo. Bai, txain, kasko jantzi. Azkar bilatu duzu, ne? Ja, argi zeon poltsan bat hor. Ah, ja, bai. Bueno. Mezu badauke. Bai, nahi baldin baduzu, mezua irakur dezakezu, lehenik eta behin, eta ondoren barruan ez dakit, zerbait dagoen poltsa barruan, edo zer, edo, baina bueno. Vale. Irakorri ingo duzu. Bai. Irratiaren eta saionen bihotzean egon zara, eta beti zaude. Eta zure umoreak, zure irribarreak, eta zure berotasunak une guztiak berezi bihurtu dituzte hasieratik. Zurekin partekatutako momentu guztiek utzi dute arrastoa. Musika gaina. Eta katillo xume honek adierazi nahi du. Edari bakoitzarekin gogoratuko dugula elkarrekin bizitako barreal gara oro. Eskerrik asko bihotzez eta segi horrela mundua irribarrez betetzen. Joar! Zepena gaur txaloak ez dutela funtzionatzen. Eigo ditugu. Guk ingo da. Zenbat denboran etxoindeten. Nahiko beroko taza. Joder! Ostras! Leio ze grazioso daren. Leire eta Joar Summer Edition. Pentsa, Taza honek zenbat urte dauzke. Honek mordoa dauzke. 5 urte. 5 urte eta joan naiz. 5 urte taza hau eskatzen. Tanetza etxea emateko hemen utziko etala. Ez. Zuretzako da horian. Bai. Nahi duzuna egin hemen utzi edo etxera eraman? Ai. Ze ona, oantxe hemendik erametu de. Estrena behar dut. Ja deseatzen zegoen eta... Eske taza hau da fantasia bada. Taza honek son grazietxet. Ba, listo, ane. Bale, eskerrik asko Joar. Eskerrik asko zuzendaritza. Dana. Bueno. Ja desioak beteta, ne? Bueno. Bai. Oraindik bat gelditzen zat, baina bueno. Kontako izut urrengo neoten geanen. Bale. Ez da esan behar horrela, bestela... Ez. Kontako izut urrengo, beste deseo bat auket. Ados, bale. Bueno, orain bai, ja bestitxo bat entzongo dugu, lasai, itzaldi edo isildu mugikorra. Bai. Eta gero jolas bat egin etorriko bat. Oso ondo ba. Venga. Urazpi jaiota, urazpi nil, nere patua idatzita dabil, korronte hauek ezagutza izkit, ondoratzen saiatzen dabil, tan nila saiemen urazpi, denborak dena bere leku jartzen, nabil, burua bueltak ematen, gaizki, inoren laguntza igabe, zabiltz, nire indarrak agortzen, erotu nahian zabiltza. Negalik gabe, eguzkiaz bilan ilargin pare, hemendik lasai igeritan gare, takaitza badator urazpin bare, ondoratzen saiatzen dabil, tan lasai hemen urazpin, denborak dena bere leku jartzen. Gaizki, inoren laguntza igabe, zabiltz, nire indarrak agortzen, erotu nahian zabiltza. Musikan berriena. Eta zuk nahi duzun musika.
nahi duzun musikatena. Nahi duzun garaikoa. Entzun nahi duzuna. Ataun irratian dago zure musika. Momentuko kanturik handiena. Eta espero ez duzuna. Musika bila altzaritza. Zuk badakizu zer entzun. Ataun irratia. Musika mundu handi bat da. Horregatik, Ataun irratia entzuten duzunean sentituko duzu. Mendiaren gailurrean zaudela? Ez. Sentituko duzu. Nire urtebetetze eguna hemen dela? Ez da ere. Sentituko duzu. Merkealditan nire neurriko zapata topatu ditudala? Ez ilusiorik egin. Sentituko duzu eguna zurekin esnatu dugula. Sentituko duzu elkarrekin ongi pasatzen dugula. Edonora joaten garela zurekin batera. Edozein girori musika jartzeko gai garela. Baina batez ere sentituko duzu
Ataun irratia zurekin batera dagoela. Musikarik onena Ataun irratian. Irratia barrutik ezagutu nahi? Esatari eta gonbidatuak ezagutu nahi dituzu? Jarraitu Ataun irratia Instagramen. Storiesetan esatariek igotako bideo naiz irudien bitartez, irratia barrutik nolakoa den ikusteko aukera izango duzu. Hartu parte inkestetan, erantzun galderei eta partekatu zure lagunen artean. Jarraitu Ataun irratia Instagramen. Oetik humorez jaikiko zaituen iratzargailu bakarra guk dugu. Bide ertzean. Eguerdiko 12 eta ia 19 minutu ordularian, bueno, ane, datozen minutuetan jolas bat egingo dugu, ze? Jaten nahi naizela. Jolas bat egingo dugu. Zer? Goian maien daun guztie probaudetela. Buah, inkreiblea dago, Oso na dago, nik ere orain probatu dut. Eta... Baina dau. Peligro. Operación Bikini ya... Igual duren urtekoa, ez? Ja, bai. Ke ba, moenik aiatzen gehan, las. Jarri ezkeo benetan, serio hor, ta. Bueno, datozen minutuetan, albistegi bat, nola esaten, simulatuko dugu, datozen minutuetan, albistegi oso bitxiala eta guztiz ere. Euskal Herrian kazgora jarri dugu, eta, bueno, ikusiko dugu zer gertatu den azken egunetan, Xabi eta Pei jarriko ditugu albiste hauek irakurtzen, eta, bueno, hasiko gara, txukun, gure albistegietako sintonia errealak erabiliko ditugu, eta hortik aurrera, ja, bueno, ea ze ateratzen den, a ber. Goizeko 8 dira. Ataun irratian, albisteak. Joa Raizpurua. Egun ondizuela Ataun irratiko entzule zareten guztiei. Euskal Herrian kazgora esnatu da gaurko goiz honetan, zenbait gertakari gertatu direlako azken orduetan, eta beno, albistegi berezi bat planteatu dugu hemen Ataun irratiaren uinetan. Horiek guztiak xetuko ditugu segidan. Goizeko 8 dira. Albisteak errepasatzen hasteko, Pegilekuna egunon, konta iguzu lehen da bizikoa. Egunon Joar, goiz honetan Lekeition 100 olio agertu dira udaletxearen aurrean pankartak eskuetan, edo hobe esan da egoetan, ez geure arrautzari gehiago eta behiak ez dira bakarrak bezalako leloekin. Itxura guztien arabera, matxina da honen arrazoia izan liteke, olioak kexu direla euren produktibitatea aplikazio berri batekin neurtzen dutela etengabe. Udalak oraingoz ez du adierazpenik egin, baina jakinarazi dute elikagai osasuntsuen plan estrategikoa birplanteatzen ari direla. Besterik ere badugu, Xabi? Egunon, bai, EHUko ikerketa talde bate jakinarazi du arrakasta izan dutela ogi txigortuaren bidez wifi seinalea indartzean. Proiektu esperimentala da, baina lehenengo frogetan txigortuak router baten ondoan jarriz interneteko abiadura 140 handitu dela egiaztatu dute. Horrez gain, garai batean irratiaren antenetan erabiltzen ziren zilarrezko paperak ere bueltan ekarri nahi dituzte. Oraindik ez dago datarik teknologia hau merkaturatzeko, baina hainbat okindegi Bilbon esaterako hasi dira wifi friendly ogi berria eskaintzen. Eta Aralarren berriz, gauza arraroak gertatzen zirela, beste zerbaitek ere txundituta utzi gaitu azken orduetan Pegi. Hori da, mendizale talde batek hartzain baten abisua jaso zuen mendiko gailurrera ez joateko izan ere, behiak yoga egiten ari zirela zioen mezuak eta ez zuen inor molestatzen nahi. Hasieran txantxa batzela pentsatu zuten, baina segurtasunagatik bidea aldatu zuten. Arratsaldean beste lagun batzuek baieztatu zuten behiak lurrean zeudela, hankak airean oso kontzentratua, natur zaletasunaren munduan zabaldu da berria eta dagoeneko antolatzaile batzuk behi yoga retreat izeneko esperientzia turistikoa prestatzen ari dira uda honetarako.
Eta ikastetxeetan ere Jaurlaritzak beste zerbait ezartzeko planteamendua ere mai gainean du, Xabi. Hala da, Eusko Jaurlaritzak aztergai du ikastetxeetan errealitate alternatiboen sarrera izeneko ikasgaia berria ezartzea. Ikaslek bertan ikasiko lukete nola biziraun zombi apokalipsi batean, zer nolako erabaki etiko hartu espaziontzi batean galduz gero, edo nola kudeatu komunitate bat estralurtar batek hartu badu zuzendaritza. Sindikatu batzuk zalantzati daude, baina irakasle gazte askok ilusioz hartu dute proposamena. Azkenik erabiliko ditugu zientzia fikziozko seria klaustroetan zioen batek. Eta supermerkatuek berriz proiektu berri bat, asmo berri bat jarri dute martxan, euskal kultura ordainketarekin lotzeko edo, Pegi. Hala da, Hendaian kokatutako supermerkatu kate batek salmenta metodo berri bat martxan jarri du. Bezerek ordaindu beharrean, bertso bat bota behar dute produktua eraman alizateko. Arduradunek diote bertsogintza sustatzea eta erosketak divertigarri bihurtzea dutela helburu. Hasierako frogetan, hainbat bezero estresatuak ikusi dira, esnea nahi dut, baina errima ezin dut esan du batek dagoeneko bertsolarien artean eztabaida piztu da. Amets Arzaiuz, Hendaiako bertsolariak guztia eraman du. Eta adimen artifizialak berriz muga guztiak gaindi ditzakela ere erakusten digu maiz, oraingo honetan ere alaxi izan da, Xabi. Adimen artifizial batek Eusko Bot 3000 izenekoa euskalki guztiak nahasten dituen hizkera propioa garatu du. Lehenengo probetan esaldi hauek sortu ditu. Zer moduz, gazte, arratsaldia, goxodoia eta gero arte zue guztiak itxura guztien arabera robota arrasate, uztaritze eta lasarte horiako hizkerak nahasten ari da. Baina logikari gabe. EHUko hizkuntzalari batzuk eskatuta daude, baina herritar askok diote benetan barregarria dela eta lagunarteko tragoetarako primerakoa. Eta eneko goi alkateak berriz, Donostiako hirian jada ez da zerbait gehiago jartzeko asmorik baduen edo ez, baina itxura denez zerbait berria iritsi zaio eta agian horri helduko dio, Pegi. Donostiako metro proiektuan eraikitzaileek ustekabeko tunel sekretu bat aurkitu dute. Dirudienez 1930 urtetik zegoenan, baina inork ez zekien ezer. Are harrigarriago, tunel barruan egurrezko taberna bat zegoen, maiekin, kafe makinarekin eta egunkari zarrekin. Adituen arabera, hau denboraren kapsula bat izan daiteke edo oso ausarta zen kafegileren bat, orain udal aztertzen ari da, ea leku horretan arte erakusketa bat egin daiteken edo metroaren geltoki bihurtu. Eta zeruko laino ez aspertuta beste, proiektu berri bat, egitasmo berri bat martxan jarriko du Euskalmetek, Xabi. Bai, Euskalmetek jakinarazi du hodeiak antzekoak direla azken asteetan, eta horrek pertzepzio atmosferikoaren monotonian eragina izan dezakela. Horregatik, esperimentalki koloretako hodei artifizialak botako dituzte itsasotik astelehen goizean. Helburua, herritarrek eguraldiaz gehiago hitz egitea eta selfie berritzaileak lortzea da. Ez dira euria egingo duten hodeiak izango, baina litekeena da euri tanta bakoitza kolore ezberdinekoa izatea. Sare sozialetan traola berria sortu dute. #odeiparty. Eta Euskal Autonomia Erkidegoko zenbait enpresetako kafe makinak ere Pegi zerbait erakusten dute. Euskal Autonomia Erkidegoko hainbat bulegotan kafe makinak greban daude astearteaz geroztik. Makinen ordezkariek adierazi dute gehiegizko erabilera, errespetu faltako tratu eta kafe beltzaren monotonia direla protestonen arrazoi nagusiak. Grebaren ondorioz, langile askok termopropioak eraman behar izan dituzte beraien lantokietara eta batzuk tearekin esperimentatzen hasi dira. Langile sindikatuek egoera larria, baina ulertzekoa dela diote eta hainbat zuzendarik jada bilera teknikoak abiatu dituzte makina bakoitzari eguneko 2 minutuko atxeden digitala eskaintzeko. Eta Euskal Txapelaren galeraz ere kezkatuta daude batzuk, horiek gazten artean, erabilera hori gazten artean, gehiago sartzeko edo gazte gehiago erabilia izateko beste zerbait ere berrikuntzaren bat martxan jarri dute, Xabi. Hori da, Arrasateko enpresa teknologiko batek txapela adimendua aurkeztu du.
Wi-Fi konektagarritasuna du, eguraldiaren arabera, kolorea aldatzen zaio eta ahopean esandako pentsamenduak transkribatzen ditu. Prototipoak euskaraz eta gaztelaniaz funtzionatzen du, eta hemendik hilabete batzuetara frantsesa eta klingon hizkuntzetara egokitzeko asmoa dute. Diseinatzailearen arabera, modernotasuna eta tradizio uzartzen dituen irtenbidea da. Txapela buruan, burua hotz ez ezik konektatuta ere egotea da asmoa. Datuen arabera, dagoeneko 300 erreserba baina gehiago jaso dituzte. Batez ere, TikTokeko eragile baten bideoaren ondorioz. Bueno, bikote, elegante aritu zarete, Bai. Albiste bitxiak, baina, bueno, fin emandakoak ere. Pei, ez dakit zuri horrela, tokatu izan zaizun inoiz ere, albistaren bat eman, eta, momentuan mikroaurrean parre edo etortzea, eta... Askotan. Bai. Garazi Kastaino lankiderekin gainera albiste oso bortitza zen, eta pertsona batek edukizula lertu zitzaiola mugikorra bere mesanotxean, eta hola, eta esantzun, garazik ezakin nola, esantzun lehertu zela, ez dakiz zer, edo olako zerbait, eta hasi nintzen farrez, berak gero segitu zen farrez, gero ni, eta azkenean, bai, izan zen desastre bat, bai, gainera zer, eta albiste larri batekin, baina, asko gustatu zaizkit albisteak, ze normalean askoz ere gauza bortitzauak kontatzen ditu realitatea, naiz irratean hasi nintzenetik gaur arte esango nuke geroz eta zailagoa dela albiste positibo bat topatzea, eta oso tristea iruditzen zaitu hori. Bai, alaxe da. Bueno, Ane, eta gainontzean zuk ere beste jolasen bat, jolasa baino, ez dakit, zure hilabeteroko. Bai. Bai. Baina ez dakit. Vale, beste aliziente bat ematen digun, beste bixipos bat ematen digun. Hoxe? Tartea. A ber, jarriko du sintonia. Bai, zein? A ber, venga, bat bi edo hiru zenbaki bat behar dugu. Bi, venga. Bigarrena? Bai. Venga, ea ba. Bide ertzean. Teste zoroa. Everybody makes mistakes. Beti hau jartzen du. Baina oso nada, porque konbidatu eskatzen diegu, eta nik esatet bi, eta beti hau da. Aldatzen di jotzetzen bakik. Ez, beti nahi buru gelditzen, hau dela, Hannah Montanakin, hemen txegare, gure testakin. Gaur ekarritut bi gauza. Bi test ezberdin. Ez, testu bat, bi iri ingo dietena, eta gero aspaldi, ez gea mistiko jarri aspaldi, eta horoskopo pixkatek harri dut. Bale, Egiptoko abesti hori ez daukat. Jo! Denboraldia bukatuko dugu. Kantaiko onena data. Bai, baina. Bueno, misteko jarriko gaurko testen, nik beti egiten ditut testak, gure webgune aipatu aiketo ez. Publicidade ingo diau. Bueno, ya ikasturte amaieran gauden. A lo que nos queda en el comento me cago dentro, ¿no? Bai. Bueno, gure BuzzFeed atal, atari mankorrak, testak ematen dizkigu astero, egunero dare test berrik hemen, zagitzeina hitzen dan, baina, kasu hontan, betxo hemen jartzen do. Slay Girl izeneko norbaitek egindako testa da. Bueno, vale, gaurko testakin... Me quedo igual. Es que, gaina community contributor jartzen do. Ja. Nire hola hasi beharko naiz testak egiten da. Es que esan genuen hori, baina... Baina naiz esan detenen. Bueno, motillok, egin behar dauna da, badakit, BuzzFeedek egiten diguna da, guk burun dauzkeun galdera, krisi existentzialai erantzun ematen die. Badakit nik, oain galdetuko izueten hau jakinaiko dezuela. Hortako nauni, bale, erantzuteko. Ordon gaur, zuek sortu behar dezue batido bat, nik emango dizkizuet osagai ezberdinek eta zuek aukeratuko dezue, eta jakingo dezue, zuen auran kolorea zein dan. Badakit, jakin beharreko goza badala. Vale. Smoothie-oitako batek emango dit nire auran kolorea, ez? Hoi da. Vale. Ez horreatik, Xabi, ez horreatik. Ja, kuriosama, venga. Vale, zein hasiko da. Venga, Pelli. Bota. Lehenengo, aukera behar deu, ontzi bat. Katilu bat, izan daikela nahiko beroko baino, zea ontakoa, itxura ontakoa.
Gero, beste batetik plastikozko eamateko basoiek izaten die, esmuzinak eta pajita daukienak. Gero, kristalezko baso bat, baino batidontzako izaten dana, hau, adibidez, mentzuek ikusteko, luzaxka eta, relibe pixka daukienak, edo bestela baso normal bat. Batidentzako baso berezeri luzea dena. Osando. Bale. Aukera behar dau zapore bat. Batido hori ze zaporetako izango da. Txokolatezkoa, marrubizkoa, vainilla, edo hau inoztien? Nik beste judik, baina... Masustak, kanela, edo, oain oso modan daun, salted karamel, edo karamelo gazie. Marrubia. Azkenek hori. Salted karamel, badak. Hori helatuetan oso nahi ditzen. Hori oso nahi dau. Txokolaterekin. Eske azken zu gozoi, botatzen badio zu katz pixkat. Eiken dona da potentzia, eiken dau gozotasun hori. Ados. Ez dut horla. Dau kapitulo bat Modern Familyin. Eske eskurzan zen Modern Family. Eta haidie batidoa txokolatezkoa eraten, eta botatzen dira katz pixkat eta goindiko beha omen dau. Jesus. Eta jendek, hola, kombinazio rarok. Dua Lipak egiten duen kombinazio raro bat, da, vainillazko helatue eta oliba olio txorrotara bat botota. Ai, por Dios. Jo, baina zer referentzia dauzkezu, Dua Lipa. Nik egin ezen ere bizilaunena, igual egin nuntzia hauze, baina ja. Dua Lipa gure kintakoa da. Claro, egia da. Bitu, hori dauko da, mankomunen, bale. Ez que... Una din noi. Bale. Uste baino gertugo da horren, bale. Hoixe. Bale, topinsek. Hau da, gainetik zebotako dio. Izaten diba koloretako fideo hoiek. Bai, joarbak izanako dira. Vale. Gero, brownie zatitxo txikik. Hemen, gereiza edo keiza, izango litzakela, edo ez derrez. Gereziak. Vale, oso ondo. Eta gero, botako dio sirope zehoz de holako zerbait. Nata pixkat, txokolatea, marrubi siropea edo ez derrez. Nata pixkat. Pixkat gelitzen da tarta de fresa. Eta goin, pajita bat. Pajita hori izango da klasiko bat, txuri eta urdin marradune. Beste bat ikusten dena hau nik uste izango dela bambuzkoa edo egurrezkoa edo ematen dit nahi itxura hori. Gero fantasiazko pajita bat, non borobilek dauzken eta oikoso guai joten die. Edo ez erraz, lasai. Erango dezu, tal cual. Vale. Eta norekin partekauko dezu batido hau? Launekin, zure launik onenakin, familikin, inorrekin ez, zure lankide gustokonakin, edo batido hau danantzako dago inda, osea, danakin partekauko zu. Denontzat. Oh, pelli. Vale. Vale. Oain, hemen ikusten dituzun irudi hauetako bat elegitu behar dezu. Entzulentzako, dare, nahi bazu jeitsi lasai. Eta zer da, formaren arabera? Forman arabera, badare, batido ezberdinek. Batzuk, danak marroiskak die, gainetik daukien nata, kanela, beste batzuk oreo zati dituzte. Bat berdea dau, batido berde bat eta gainetik nata daukela eta txokolate pepitak. Eta gero dago azkeneko aia da, guain dela 2010 Instagramen oso modan egongo zian, zeak, diela. Batzutan ikan dituzte esmuzik eta jarra txiki batzutan. Gero jarri die gainen donuts bat, jarri die koloretazko fideok, jarri die nata, lakasitok, oreo zati txikik, dana dau. Oso detox. Azkeneko hori, azkenekoa. Hola, esan nuk ere, Euskal Herrian honi etxeko kopa deitzen zaio. Kopa la casa. Vale, oso ondo. Badauke berantzune. Bota. A ver. Zure auran kolorea, berdea da. Vale. Baino, lasai, basfitek beti erantzunatu zen dugu. Pertsona harmoniosoa zea, beti lasaitasune eta balantzea ematen dazuna edo, estrapolatzen dazuna juten zean tokira juten zeala. Asko nutritzeko espiritu edaukezu, intuizio handie, eta batez ez launek etiako garaien. Eta oso konfiantzazko pertsona zea. Asko gustatzen zaizu, aztea.
aztea eta pixka bat zutzako denbora izatea baita ere. Bateze izateko true to yourself. Izateko Fidela zure buru. Zurre, bai. Hoi da. Bueno, haizu zea politi, Bai, polita eta esan nuke bai, horrelakoa naiz. Baita. Identifikatu sentitzen naiz, zaizu. Oso ondo, bien, BuzzFeed. A ver, Xabi. Bueno, zu jontzea pentsatzen emaitzak. Nekin igual blokea bingo da, ez dakiz emango doan horrek. Vale, a ver, ze katilu? Osan deutaza, plastikozkoa. Lehenengo hori taza. Vale, bigarrena, ze zaporeko batidoa izango da? Vainilla, venga, azken aldin nahiko vainilla salen auta. Vale, oso ondo. Proba hau oliba oliokin. Vainilla? Ni probet. Vale, topine. Koloretako fideok, brownie zatitxok, gerezik, ezerrez. Venga, brownie zatitxok, bai. Vale, gainetik ze botako dieu. Nata, txokolate urtue. Marrubi siropea. Vale. Ze pajita ibiliko zu? Normala, bambuzkoa, fantasia pajita edo ez derrez? Hola, exotiko puntu bat emateatik, bambuzkoa. Bambuzkoa. No puedo. Eta papelezko oiek. Papelezko oiek. Kutxariak, egurrezkoak eta, buah. Mal. Vale. Zeinekin zeingo dezu hori? Partekauko dezu hori? Zure lagunekin? Partekatzea bizitzea dela esaten duenez, azkeneko aukera. Venga, mundu guztikin. Oso ondo, Xabi. Uste no, hau esan behartzen dola. Zure launik onenakin da ni izango nitzela. Bueno, baina mundu guztie inkluitzetenen horre bazarezu. Igual geixe gautziko nizuke zuri, eta jazta. Hambre. Vale, eta guain aukera behar dezu irudi bat gehiena atraitzen dizuna. Gehiena erakartzeiten irudi, baina ze oitat ikusten nahi nahi zen... Bai, ikusten nahi zenak ze irudi gustatzen zazu gehiena. Zenbango izu, zenbaki bat? Bai, esaizu, hau. Betu, hause bea. Hau, bai. Erraskoa dana. Da, batido txuri bat, daukeu nata gainetik, eta gero sirope bat, ezakit karameloa da. A ber, oaintxe bertan ez dit asko tentatzen, ze jaten egon gehan guztikin eta jaten egon guztikin hemen, Baino? A ber, ze mateit. Atea da, emaitza. A ber. Zure kolorea, morea da. Morea? Morea. Vale, honen arrebera zu, mistikoa eta bastante imaginazio askokoa zea. Bueno, gustatzen zazu... Ze gustatzen zat? Eski orain ere ingelesa zeukitu jarrita. Morea, vale, purple. Asko gustatzen zazula azkenen gauza kreatibo guztik eta gauza ezoiko guztioiek. Gauza berri probatzea bezala. Gauza berrik eta batez kreatibok izatea. Vale. Kasu hontan, perspektiba unikoa daukezu, gauzantzako, eta arima artistikoa daukezu. Vale, osea, uniko perspektiba berez aura gaztea, ez? Bueno, hori zuk esatezu. Hori interpretazioa da. Hori interpretazioa da, baina, bueno. Eta, baina alare, individualismoare lantzen duzun gauza bada, ez dezula dana partekatzen da, baitare zure txokoa bilatzen duzu, zure burukin eoteko, eta beti izan kontutan, hankak lurren izateare oso importantea dela. Nei bakizu eganetia abioi bat hartzek bildurre mateitela. Oida, egia da. Orduan zure kasu. Ni beti dauzketan aldeten eta behintzet lurren. Oso ondo. Bai. Bueno, bastante, Artistiko, Xabiko oso ondo pintatzen do. Hemen ni hainaiz Xabin zeu. Pintatzen nun, zeia da gauza bat ez detena gehiagi praktikatzen. Xabik oso ondo pintatzen zan. Baina lehen ban onoila hobi potente bezala pintatzea bai. Eta baina azkenik, jaigia la pixkat ezautzen, horoskopoa nahi dut, jakin, aberzu horoskopoa zein dan, eta ze kontatzen digun, kasu hontan fresko atera dut, lektura saldizkarikoa, baindala 3 ordu atera duena. Osake, asma berra dago, azte buru ez emoz jongo zazuen. Ondo. A ber, Peli, zuze... Leo. Nire bai! Egi, karo, abuztun 6eko esan dezu ez? Bueno, Leo. Gaurkoa, ikusiko oso ondo joarrola gustatzen zat. Bai. Musika horrekin. Gaur
parrandan atera behar naiz, orduan bertan aipatzen dena garrantzitsua izango da, seguraski, Adibidez. Bueno, badijo. Pelli. Oraindik ez baduzu antolatu, ez badaz zara antolatu gai batzuekin, Leo. Gaur amaiera eman behar diezu zeregin hoiei. Ez bota errua pixka bat alferregoteagatik, beroagatik baizik. Baina atera nagikeria, eta egizu, egunero dena txukun edukitzea komeni zaizuta. Gaur egun atzere ezinen den zerbait egitea ere tokatzen da. Agian lagun arteko edo sentimenduzko mailan mozteko erabaki hartzea. Ekarpenik egiten ez dizun pertsona batekin. Ez atzeratu, orrialdea pasatzeko une egokian zaude. Eta zure pentsamenduetan, utzi atzean egunero larritzen zaituen guztia, Leo. Hau ez da kapitulurik zailena. Gogamena. Eske, gogamena oso da. Pentsatzen dut burue oso traidorea delako. Eta gutxien espero duzunean pentsamendu arraroekin erasotzen dizulako. Proposatu gaur ez uztea, honek zu deskontrolatzen. Kendu burutik min egiten dizun guztia. Lortuko duzu. Eta gaur juerga ona bota. Nik aipatzet. Vale. Lortuko. Bueno, a ber, itzulpena beti izaten dugu ze hori. Hasi hor txukundu, etxa txukundu behar dut. Bai. Bueno, bitu, asmaudo. Gaur falta zigun Esperanza Grazia da ona. Bai. Fidagarrina bea da, eta aste burutan ez da lanik egin. Baina seitzen da lanen? Bai, egunero Twitterren jartzen du. Claro, amabitan Esperanza Grazia. Ez pixka, amabitan edo. Aste honetan goizean jarri du, bai. Goizago da. Nean egolaz albisteian atera izan zen. Baina telebistan seitzen du goizeko ordu biterditan... Hori jazakit. Keridizimo piztiz. Bai, hori beti keridizimo piztiz. Ni naiz piztiz gainea, orduan, bai, grazi jentziten. Aspaldi ja naizela hoia inbean du juten. Ja, zu gautxori ebazinen eta... Esperanza Grazia korseitzen duen, claro. Bai. Bueno, lekturesek piztiz maitea. A ver, zesateo. Asteburu honetarako plan batzuk egin badituzu piztiz. Agian ezingo dituzu gauzatu. Baliteke familiak egunero minutu bat ere ez uztea libre. Ez asaldatu. Gaur horregatik. Ez da aldarte txarrean jarri ere. Zurei ematen diezun denbora guztia sobera konpentsatuko zaizu. Gero, gauzak errazago aterako zaizkizu eskuetatik. Orain behar zaituzte eta lagundu diaz zaiekezu. Utzi beste une baterako aurre ikusi zenuen hori. Denbora soberan izango duzu horretarako. Ez zaitez izan hain arrotza eta egokitu egoerara. Zure jendearekin hitz egiteak gauza positibo asko ekarriko dizkizu piztiz. Baina etorkizunean zure lan baldintzak egunero garrantzia izango duen ideia edo proposamen bat ere. Gaur familiaz gozatzeko eguna proposa da. Astroek, aitetasun harreman hauek babesten dituzte. Vale, bueno, gaur baino gehiago igual bihar izango, ze bihar dauket famili bazkarie. Eta gaur afaria daukegu kuadrillan. Eta beste famili bat igala esan daike ez baita orduan, Xavi! Jaula romantiko jartzen hasita. Bueno, que zalamero! Hau gero reproduzituko die gure zeakoi, kuadriakoi. Vale, oso ondo. Baixa? Bueno. Eta zuek? Claro, ni Leo naiz, baitare. Neri irakurri, a ber, sikiera, a ber. A ber, zer zinen? Beti aztentzat. Kasiko, Tauro, Tauro, egi, gaina, bastante Tauro zeazu. Oso Tauro. Bueno, txoine, minututxo bat behar dut. Eske musika hau. Egiptokoa polilla zen, Eske Egiptoko munduko... Baina musikonek ere laguntzen duen. Polilla izango zen, elkarrizket. Horoskopo txiki bat egitea lanean, Oain jakiminekin, nau? Egiptoko musika hori zein dan. Egiptoko musika horrekin ni zein itzen, nola esaten da? Bai. Mimetiz hau bezala jentzen. Ni sorginduta neon, ni neon hola. Ez dinitzen geldik egon. Eta baita testu bat entzan, ezakit, egin gendun. Bai, izan jakitea zein zure, antzinako Egipton ze pertsona izango zineken. Ostro, Bai. Bilatuko dugu eguren, abertzen. Bai. Nik ere orain. Bueno. Berraskuratzeko. Tauro maitea. A ber. Agian gaur,
pentsatzeko denbora gehiago daukazunean, Tauro. Zure bizitzatik urrundu duzun zerbaiten edo norbaiten falta sumatzen ari zara. Aitortu egunero zorrotzegia zarela, eta ez duzula onartzen gehien maite dituzun pertsonek akatsak izatea. Baina inorrez da perfektua, eta zu ere ez. Ulerberagoa izan behartzen nuke. Edo batzuk urrundu eta azkenean oso bakarrik sentitzeko arriskua duzu. Exigente, ospea sortzeaz gain. Badakizu ez zarela horrela. Nahi duzunean maitasun bat zarela. Que eres un amor. Maitasun bat zarela, Tauro. Baina estimatzen utzi behar diezu. Saiatu egunero jakiten zergatik ematen dizkizuten abiarazte hoiek. Eta beharrezkoa bada, jo ezazu laguntza profesional batera, edo esperientzia duen norbaiten aholkura. Baloratu, gaur daukazuna konpentsatzen zaituen, ala galdu duzunak are gehiago konpentsatzen zaituen. Ufa. Jode, ze potente, Mendikan errekara bataio hartzera. Musiko honek. Madre mía, Joar. Bueno. Ez dakit bat zer esango diogua? Ez dakit. Hasta azkenean galdetuko izut, zemo, zabe, Joar. Ja, bai, ostras. Bai. El Yoda con el culo torcido, esateana. Gitxu beha orokorren, bai. Bai. Bueno, baixe da. Hoi da gure asteburue. Ala. Soluzionau, ala? Soluzionau. Venga, ba. Bueno, 10 minutu besterik ez dira geratzen eguerdiko ordu bat jotzeko, honelaxe agortuko dugu ongiru itzmalin bazaizue, bidertzean saio hau, eta, bueno, esan plazerra izan dela benetan, Xabi eta Pei, gaurkoan gurekin hemen izatea, zuekin kondutxo hauek egitea, ez dakit, bueno, gustura, behintzat edo ni gustura egon. Nire bai. Nire esker. Zer pasadu? Bueno, urrengo baterako ere nahi balin baduzue, hementxe dituzue mikroak, eta, bueno, esku zabalik hartuko zaituztegun noski. Ta ulkike bai, favorez. Noski bai, Zuek esan, tatorriko era. Oida. Hane, guri hemendik biasterako besterik zaigula geratzen, ja. Denboraldia agurtzeko, beraz. Bai. Bueno, urrengo nekontuktako merik izango jo. Bai, noski baiet. Oida. Bai. Ba, listo ba. Txintxo ibili. Berdin. Vale, saieuko gea. Mila esker zuei erentzuleok hortxe irratiaren beste aldean egoteagatik, eta gogoratu, saio hau bera, bihar ordu berean entzungai izango duzula hemen, edota taunirratia.eus atarian, zein podcast plataforma guztietan. Ondo izan denoi, aio! Talotxaren
eta zuk nahi duzun musika. Zuk nahi duzun musika dena. Nahi duzun garaikoa. Entzun nahi duzuna. Ataun irratian dago zure musika. Momentuko kanturik handiena. Eta espero ez duzuna. Aspaldiko garaietan, urrutiko lurraldetan, gertatutako historioa, txano borritxuren dibortzioa. Musika bila altzabitza. Zuk badakizu zer entzun. Ataun irratia. Oh, can't help the skelter in my chest. Ooh, it won't survive my shelter. Only way I sleep through my unrest. Let the sky fall. If I'm looking at you, then my being's lost. Holy blindfold. When I'm looking at you, bizi, gozatu, dantzatu, baina batez ere, irratia piztu eta entzun. Goizak Ataun irratian, Joar Raizpuruaren konpainian igarotzeko direlako. Bide ertzean. We don't just clash, we collide, yeah. Oh, two wrongs somehow seem so right, yeah. Oh, ooh, when it gets like that, you and me, we don't hold back. Cracks, they gon' show. Feel them, we go. Just like Kintsugi, yeah, yeah.